Kaixo denoi, zer moduz? Gaur kontatuko dizuedan ipuina, piztiak bizi diren lekuan, da. Non bizikote dia piztiak? Ez dakit bani. Piztiak, munstroak. Ipuina, Moriz Sendarena da. Astera noa. Bazen behin, Max izeneko mutiko bat. Maxek egun hartan 8 mozorratzea erabaki zuen. 8 bustana jantzi, 8 belarriak, 8aren mozorroa, eta 8 bezala portatuko naiz, erabaki zuen berak. Eta antxe hasi zen, bihurrikeritan, gaiztakerietan geroago, eta noski, amatxoa zerretu, eta oihuka esan zion. Max, aski da! Ohera joango zara, ez piztia bezala portatzeari usten ez badiozu. Eta Maxek erantzun zion. Bajan egingo zaitu, tama! Beraz, amatxok, ziztu bizian, ohera bidali zuen. Afaldu ere egin gabe. Baina derrepente, Maxen gelan, begira, zuhaitzak hasi ziren. Maxen gela, baso bihurtzen hasi zen, eta geroz eta handiagoko basoa zen. Max itsasontzi batean sartu zen, eta olatuen artetik basoa atzean utzi, eta itsasoratu egin zen. Asteak pasa ziren, urteak pasa ziren, eta piztiak bizi diren lekuraino iritsi zen Max. Begiratu, irla hartan, piztiak eta munstroak zeuden. Oihukatze zioten, hortzak karraskatuz. Maxek, orduan, ixo! Esan zuen. Eta, monstro eta piztia denak, ne! Beldurtuta geratu ziren, Maxekin. Begiak, kliskatu ere ez zituzten egiten. Eta erabaki zuten, denen artean, Max errege bihurtuko zutela. Gure erregea izango zara, Max, esan zuten piztia eta munstroak. Orain, az dadila festa, esan zuen Maxek. Eta begiratu, ilargiaren azpian, munstroak oihuka, eta Max erregea ere bai. Saltoka, zuhaitzen gainean, haze festak, haze txiribueltak. Zein ondo ari ziren pasatzen piztia guztiak. Begira gure Max, munstruo baten gainean eserita, eta denak Maxekin gustora dantzan. Piztien erregea zen Max. Aski da! Esan zuen orduan Maxek. Azerretu naiz orain, eta denako ohera joango zarezte. Afaldu gabe! Eta Max, piztien erregea, eseri egintzen. Aspertu egintzen bakardadean. Maitatuko zuten lekuren batean egon nahi zuen. Orduan, erabaki zuen, berriz ere, bere etxera bueltatu nahi zuela. Ez zuela gehiago, errege izan nahi, piztien errege ez behintzat. Eta berriz ere, bere itsasontzian sartu zen, eta itsasoratu. Piztia denako oihuka, Max, Max, ez joan, jan egingo zaitugu joaten bazara, Max, Max, egiten zioten. Baina Maxeri berdin zitzaion.
Maxek bere etxera bueltatu nahi zuen, han benetan maitatuko zuten. Eta berriz ere, bueltako bidaia hasi zuen, olatuen artean, asterik aste, urteak pasatuz. Derrepente, ara, bere gelan azaldu zen. Eta badakizu zer? Hantxe zeukan afaria. Eta beroa zegoen oraindik. Eta hala bazan, edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila Zumaiako plazan.